munduak guztiontzat beharko luke. Gizakien lurra. Nogaie eta Uxue goxokiak jaten ari dira barre batean. Ane pirata, jakin minez hurbildu zaie. Kaixo, zer daukate goxoki hoiek horrelako algarak eragiteko? Nire bizitzan jaten ditudan lehenak direlako. Nogaiek 10 urte ditu eta Senegaldarra da. Senegalen ez aldaukazue goxokirik? Bai, baina nik duela gutxi arte ezin nuen ahoa zabaldu. Ezin nintzen ondo elikatu, eta jakina ezin nituen goxokiak jan. Duela 6 hilabete etorri zen Euskal Herrira, ebakuntza berezi bat egin behar ziotelako. Eta sendatu bitartean, gure etxean dago. Oso pozik bizi naiz izeba hauarekin Senegalen, baina txikitatik osasun arazo larri bat izan dut. Ezin nuen ahoa zabaldu eta ondorioz ezin nintzen ondo elikatu. Izebak medikuaren gana eraman ninduen, eta hark esan zion ebakuntza oso berezi bat behar nuela, eta onena Gizakien Lurra Fundazioarekin harremanetan jartzea zela. Haiek lagunduko zidatela. Haien laguntzarekin etorri naiz Euskal Herrira, hemen ebakuntza hori egiten duten oso mediku onak daudelako. Besoak zabalik hartu naute hemen. Aireportuan jaso ninduten, familia jator batekin nago. Medikuaren era lagundu didate. Erietxean egon naizenean, nire ondoan egon dira. Zeinen ausarta zaren Nogaie, zeure etxetik hain urrun, zeure etxeko hori gabe eta hain ebakuntza zaila? Egia da etxetik urrun nagoela, baina etxean bezala sentiarazi naute. Eta guretzat etxekoa da Nogaie. Nik noizbait urruti joan beharko banu ebakuntza bat egitera, gustatuko litzaidaken norbait denbora guztian nire ondoan egotea. Bai, egia da. Oso lan polita egiten ari zarete Uxue. Bai, gu Nogaieri laguntzeagatik ari gara, baina askoz gehiago lagundu digu berak. Bere musika, bere jatekoak, bere herrialdea ezagutzeko aukera izan dugu. Abentura ederra da Nogaie etxean edukitzea. Zeinen ondo! Aizu, egia esan oso irribarre polita utzi dizute medikuek, Nogaie? Hori ez diote medikuek egin. Irribarrea lehendik zekarren Nogaiek. Beti dago irribarrez. Beti ez, batzuetan negar egiten dut. Nire familiarekin gogoratzen naizelako. Baina pozik nago. Aste pare bat barru Senegalera bueltatuko naizelako. Eta ia sendatuta nagoelako. Biak Gizakien lurrak dira Euskal Herria zein Senegal.